eskerrik asko, Amaia, eskerrik asko, secretaria. Muchas gracias por su intervención. Eskerrik asko, zure parte hartzeagatik idazkariak erronki buruz hitz egin du, eta aukeri buruz ere bai hitz egin du. Eta hain zuzen ere ez dakite aurkezpena hor aurrean ote dagoen? Bai, magenta koloreko aurkezpen zoragarri hori. Pero, de... Lanbide Heziketako sailburu ordeak, Jon Labaka jaunak, eskatu zidan, aurkezpen labur bat egin nezan, ikusteko ze erronka ditugun hezkuntzan. Eta gero, itun batera iritsi ginen, erronkei buruz hitz egin behar genuela oro har, baina baita ere zer egiten genuen ondo. Hori ere aipatu beharra zegoela. Eta lanbide heziketaz hitz egin behar genuela, hain zuzen ere hemen gaudelako. Hasieran ez, zalantza barik. Erronka handien aurrean kokatzen gara momentu honetan. Bai, mundu aldatzen ari dalako, etengabe. Eta atzotik gaurko egunera gauza asko gertatu dira. Nik gaur irratian lentorren, eta nire sensazioa zan, zer gertatzen ari da, zer etorriko da, baina neure buruari, ja, helduna zenean Bilbora esan diot, baina gu ondo kokatita gaudea, la ez gaude ondo kokatita. Bai, honi aurre egiteko, eta hori da, nik usteot, eta horregatik jarri dut, jake hau, ez? Esperantza etorrenaz, gaurko jardunaldi da, gure sisteman, Euskadin ondo ornituta gaudelako, eta ondo kokatuta gaudelako, errizilientziaz lan egiten dugulako, eta aurreratzen gareako hain zuzen etorkizuneko, etor daitezkeen erronkei aurre egiteko, eta hori oso berri hona da. Baina baita aipatu dut, hasieran, ez dakit aurkezpe amitzen, barkat. Aipatu dut, hasieran, hezkuntza hori dala, aldaketara edo aldaketetara moldatzea, eta hezkuntza dala bereziki pertsonei, pertsonak prestatzea, eta beraien bizi proiektuak eraikitzen eta hobetzen laguntzea. Hori da hezkuntza. Hori da hezkuntzaren misioa. Eta hemen gauden guztien egitekoa egunero. Toki ezberdinetatik eta funtzio ezberdinetatik, ezta? Eta zentzu horretan, hor daukagu erantzunkizun bat, gobernu moduan, administrazio moduan, ikastetxe moduan, zuzendari moduan, aholkulari moduan, baina batik bat irakasle moduan. Daukagu erantzunkizun bat egunero honi erantzuteko. Eta badakigu, hain zuzen, hezkuntzatik eragingo diogula, hain zuzen, aldaketa hori guztiei. Gustatuko litzaidake, bai, eta horren inguruan hain zuzen hitz egin genuelako Jonek eta biok, ezta? Azpimarratzea, non gauden edo ze temperatura hartzen diogun gure sistemari momentu honetan, ezta? Eta bagaude, ez? Badauzkagu arrazoi objektiboak sinisteko indartsu gaudela, osasuntsu gaudela, eta importantea dela hori gogoratzea. Hori gogoratzea eta konpartitzea gure artean. Eta neure buruari entzuten diot, eta oso errepikorra sentitzen naz, baina agian hemen dauden pertsona batzuentzat berria izango da. Gure uste tasa txikienetarikoa da, Europan. Eta hori, edo horren atzean, lan handia dago. Horren atzean, historia oso bat dago. Zergatik lortzen dugun gure ikasleria, gure sistema barruan mantentzea. Eta arrazoi potolo bat daude. Badaukagu baita ere arrogoteko moduan, beste adierazle batzuk, eta da, hemen autu bat egin dugu, bai, herri moduan, sarbide goiztiarra ziurtatzeko modu universal moduan eta modu doakoan, aurrezkuntzan, sarbide hori universala eta doakoa dalako. Eta hori, gobernu honen eta gure legebiltzarrearen lorpen bada, eta gure sistemaren lorpe bada. Eta hori hona da, ze badakigu zientziak zer esaten digu, zientziak esaten digu, orduan, zenbat eta harinagoazi, orduan eta hobeto egiten dugula etorkizunean. Eta arreta goiztiarra eta hezkuntza goiztiarrak badauka misio bat baitare. Eta hori da, daukagun beste lorpen bat. Eta gero daukagu beste lorpen bat, eta hemen ez dakit unibertsitateko jentea dauen, baina gu lortzen dugu hain zuzen, titulatuak izatea unibertsitatean eta lanbide heziketan modu esanguratsu batean, ez? Eta hori, bada baita ere, adierazi behar dugun, elementu positibo bat, ez? Zergatik, hain zuzen, hor ikusten duguna, ezta? Zergatik, apuestu sendo bat egin zalako bere momentuan, ekitatean,
bai, eta inklusioan programa sendoekin eta, bueno, estrategia potente batekin. Eta zergatik, lanbide heziketak egin duen ekarpenagatik. Eta hor dago lan izugarria, urtetako lana, eta hori esan egin behar dugu. Halan da guztiz ere, oso konstiente gara, bai, erronkak dauzkagula, sistema moduan. Erronka handiak, bai? Eta hemen badaukagu elementu bat azpimarratu nahiko nukeena, ezta? Eta zertan errotzen da gure sistema. Bueno, nik esango nuke azkenean hezkuntza definitu behar badugu, hezkuntza da ondare bat. Bai, oso intangiblea den ondarea, hori badakigu. Oso intangiblea den ondarea. Eta ondarea nik bi norabidetan definituko nuke, ondare kultural bat, baina ondare ekonomiko bat ere bai. Eta nik uste dut binomio horrekin, bai, edo binomio horrek definitzen gaitula sistema moduan eta herri moduan eta lanbide heziketa dago horren erdigunean, ezta? Ardatza da zentzu horretan. Eta badakigu horren atzean, kontzeptualizazio horren atzean, badaudela zutabe batzuk eta hezkuntzaren zutabeak baloreak azpimarratuko nituzke, baina baloretaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara ezagutzaz. Gure ikasleei eta ume guztiei ezagutza hori ahalbideratzea. Ezagutza esanguratzoa, oinarrizko kompetentziak lortzea, pentsamendu kritikoa garatzeko aukerak, kriteriorekin jarduteko aukerak. Hori guztia da ondare bat, eta hori guztia dira baloreak, ezagutzarena. Eta badago beste balore bat oso importanteana, eta da elkarrekin bizitzeko gaitasuna garatzea. Eta nik uste dut gure zentroak, orokorrean hezkuntza sisteman, hori direla. Bai, ekosistema bat, non elkarrekin bizi egin behar dugun. Irakasleak, ikasleak, langileak, eta gure inguruko komunidadea. Eta hemen bereziki, badago lanbide heziketak eskaintzen duen elementu bat, eta da, kapazitatea, zelako kapazitatea daukan hain zuzen ekosistema hori elikatzeko eta garatzeko. Gero hitz egingo eta apur bat horren inguruan. Horrek guztiak ekartzen du kohesio soziala. Kohesio soziala hitz egiten dugunean, batzutan irakurtzen dugunean, ez? Oso abstraktua den kontzeptu bat, horren atzean daude elementu oso tangibleak. Eta ekintza, eta pertsonak. Eta egiten dute posible, sistema kohesionatu bat garatzea. Eta jakina, hemen dago beste elementu bat oso importantea dana, eta da ekitatea eta kalitatea. Hau da, nik uste dut, gure misioerik importanteena da, eta hezkuntzan garapen bat egon bada azkenengoko 40 urteetan da, mundu guztiari aukera eta sarbidea ematea, parte izateko, hezkuntzan sartzeko. Eta hori oso importantea da. Horrek zer ekarri du? Horrek ekarri du aniztasuna, horrek ekarri dago heterogeneidadea, horrek ekarri dago hain zuzen, jente gehiago sartzen zaigu gure sisteman, erronka handiagoa dauzkagu guztiengana heltzeko, eta horregatik indarra handia jarri behar dugu kalitatean. Eta kalitatea lotuta dago berrikuntzarekin, kalitatea lotuta dago formazioarekin, eta nire ustez, hemen aipatzen diren 3 elementu horiek klabeak dira. Klabeak dira edozein hezkuntza sistemaren garapenerako, eta nik uste dut Euskal Hezkuntza Sistema definitzen duten elementuak direla, eta lanbide heziketa bete-betean sartzen da hemen. Txegingo dugu apurtzu bat lanbide heziketaz, bai? Vamos a hablar un poco de la formación profesional. Hitz egin dezagun lanbide heziketaz, hemen zaudeten pertsonak, hain zuzen ere, lanbide heziketan ibiltzen garelako, baina beti ikuspegi global hori zen behar dugu, zertarako hezkuntza eta non sartzen da lanbide heziketa, bizi ibilbide oso horretan, pertsonen ibilbide akademikoan eta ibilbide pertsonalean ere, bai, baina hor datuak ditugu, eta datuek egia esaten dute, eta hor harro sentitu behar dugu. Gure lanbide heziketan 184 ikastetxe ditugu, zerbitzu hori eskaintzen diotena gizarteari eta pertsonei 50.000 goratik ikasle ditugu. Joan den urtea oso garrantzitsua izan zen zentzu horretan, leherketa handia izan genuen, hazkuntza handia izan genuen ikasle kopuru aldetik. Hemen dago datua. 133,26ko hazkundea izan dugu 2015-16 ikasturtetik 2024-2025-era. Hor,
pertsona askoren lan handia dago. Estrategia bat ere badugu eta handi nahia, ambizio kolektiboa. Guk sortu nahi dugun lanbide heziketako ereduari dagokionez. Eta hemen, hain zuzen ere, oso argi dugu lanbide heziketaren misioa dela garapen motorra izatea lurraldearentzat, tokikoarentzat eta baita ere, ekosistema horren parte diren pertsona guztientzat. Eta hor badira elementu oso garrantzitsuak eta aipatu nahi nuke berrikuntzarena eta baita ere ekintzailetzarena. Nik uste dut hor oraindik asko dugula egiteko. Eta hemen ikusten dut enpresatik datozen pertsona batzuk, ekintzailetzan oraindik ere zeregin handia dugu, asko kostatzen baita. Aurrera egitea alderdi horretan, baina gaur egun estrategia handi bat landu dugu, datu interesgarriak lortu alizateko hemendik 10 urtera badakigu hezkundea ibilbide luzeko auzia dela. Gaur hemen egiten ari garena da ikustea ze gertatuko den 10 urte barru, baina jadanik hasi behar dugu lanean, hori da garrantzitsuena. Beste elementu garrantzitsu bat, lehen ere aipatu du ze garrantzitsua den estrategia bat izatea, baina oso lerrokatuta egon behar du gu gaur hemen garenarekin, eta gainera Europan dugunarekin. Orain, lehen esan dudan bezala, ziurgabetasun handi honetan, radarra etengabe piztu behar dugu eta monitorea piztuta eduki behar dugu etengabe. Guk egitura hori hain zuzen ere badugu Euskadin radarra piztuta izateko. Eta kontrolatu ahal izateko zer gertatzen den, egin dezagun jagoletza teknologiko hori etengabe. Gero badago elementu importante bat, gure ikastetxeak. Gure ikastetxe adimendunak, esan nahi dugu. Legea aipatu du idazkari Andreak, langile heziketako legea, eta legeak aukera paregabea ekarri du. Ambizio hori izateko eredu gisa, Euskadi aspaldidanik hasiak ginen handi nahi edo ambizio hori izaten. Jakiteko non egon bertzuan lanbide heziketak, eta nik uste dut ikastetxe adimendunaren kontzeptua, hemen dauden pertsona asko gai honei buruz inguruan esaten ari dira, oraindik ere eraikitzen ari gara eredu hori, baina ikastetxe batean sartzen garenean eta horregatik interesgarria iruditu zait, atzo zuek bisitatu zen dituzten ikastetxe horietan egon izana gaur ere bai eta bihar ere bai. Eta ikustea zer gertatzen den ikastetxetan, ni lanbide heziketako ikastetxe batera joaten naizenean, ikastetxe horiek iruditzen zait arima dutela, gauza asko gertatzen dela, funtzio ugari dituzten pertsonak daudela, enpresako jendearekin ere topo egiten duzu ikastetxe horietan, hori da lanbide heziketaren eredua, hori da gure ikastetxe adimenduna, zerbitzua ematen diena, gertatzen ari denare ikastetxean bertan eta dauden pertsonei, baina baita ere kontrolatzen ari da zer ari den gertatzen enpresetan, bi etxe aditik harago dagoen enpresa horretan. Hori da guk dugun eredua, gogoan dugun eredua, eta urteak daramagu Euskadin horren alde. Datu garrantzitsu bat, eta honetan geldiarazi egin behar dugu pixka bat. Hemen dugu ze hazkundea izan dugun hasierako lanbide heziketan. Eta datu hau oso garrantzitsua da, baina gainera datu honek oraindik ere garrantzia handiagoa izango du datozen urteetan, eta hitz egingo dugu hasierako lanbide heziketaz gehiago aurrerago. Elementu garrantzitsua da. Euskadin lanbide heziketa erreferente da Europan. Eta harago, gure mugetatik harago ere bai, eta hor badago estrategia bat, ez dakit inigo hemen dagoen, nazioarteko estrategia ere badugu. Hau da, lan egin nahi dugun ez badakik bakarrik ingurugunean dugunarekin, baizik eta gustatzen zaigu jakitea ze gertatzen den beste herrialde batzuetan, eta hor proiektu handiak ditugu. Badakit bihar azaldu egingo direla, beste herrialde batzuetatik datozen 130 lagunei egingo diegun bezala. Uste dut hau orain arte ez dugula aipatu, baina niretzat hau elementu funtsezkoa da lanbide heziketan balio funtsezkoa izan duena, eta hauxe da azpimarratu nahi dudana. Guk behar dugun lidergo partekatua, pertsona guztiengana iristeko. Hain zuzen ere guk administrazio etatik gauza asko egin dezakegu. Baina pertsonak ez badira mugitzen, pertsonek ez badute bentasin izten proiektuetan eta ikuspegi horietan, ez dugu ibilbiderik lortuko. Niretzat hori funtsezkoa da, eta batez ere hemen ari gara lidergoaz hitz egiten, jendeak konbentzitzeko.
ikastetxeak, lanbide heziketako ikastetxeak aldatzeko. Beste modu batean begira ditzaten, aztertu ditzaten ze behar ditugun gure ingurunean, hori ez da gauetek egunera egiten. Baina funtsezkoa da irakaslearen rola. Atzo elkarrizketa bat izan genuenik eta idazkariak erronka honi buruz. Hau da, jakin irakasleen irakaskuntza nortasuna zein den sisteman oroar, baina batez ere lanbide heziketan. Bakoitza bere sektoretik dator, bere familiatik dator, eta batean iristen da lanbide heziketako ikastetxe batea, eta hemen dilema bat arpitzen du. Alde batetik belaunaldi txandakatzea. Nola garatzen da irakasleen nortasuna? Irakasleen nortasun profesionala. Oso kontuan izan behar duguna lanbide heziketan. Egiten ari gara oso eredu aurreratuak ditugulako lanbide heziketan, baina erronka izaten jarraitzen du, eta hor ezin gara despistatu. Eta berriz ere, hasierako lanbide heziketara itzuliko naiz. Hor ahultasun handiak ditugu ikasleen artean. Irakasle profesionalak behar ditugu, begirada desberdina izango dutena, neska mutiloiei begietara begiratu behar diegu, ze batzutan kosatu egiten zaigu, ikustea zeintzuk diren, eta hor dago arrakasta hori, inor atzean ez gelditzeko. Mundu guztiak sisteman jarritzeko eta sistemaren kin bat egiteko. Irakasleen nortasun profesional lantzea eta haien begirada lantzea esan gai potoloa da, eta horretan lan egiten jarraitu behar dugu. Uno de los retos que tenemos y donde no nos... Guk dugun erronketako bat, eta hor ezin dugu despistatu, lehen ere aipatua dugu. Gure lanbide heziketa oso errotuta dago gure gizartean. Oso ondo ezagutzen dugu gure lanbide heziketako ikastetxeak non dauden, eskualdetan, tokiko mailan, euskadi mailan. Hori guztia oso koipestatua dago eta ezin dugu begien bistate galdu. Baina horrek lan handia eskatzen du, eta eskatzen du sare kontzeptua asko errotu sendotu behar dela. Nik uste dut urrats garrantzitsuak ematen ari garela zentzu horretan. Eta hemen balioan jarri behar da lidergo horietatikan egiten den lana zentroetan. Hau da, gero egingo du pixka bat guk ditugun egiturei buruz. Baina hau da gure marketako bat. Hemen gaude, baina beti munduari begiratzen diogu. Eta gaur hemen 130 herrialde ditugu ordezkatuta. Areto honetan hori lorpen handia da. Hau da, esperientziak trukatu alizatea. Hainbat herrialderekin oso desberdinak diren horiekin. Eta hori ikusten da, kultura desberdinak, hizkuntza desberdinak, naiz eta desberdinak izan, partekatu dinizekagula erronkak pertsonak ezteko orduan, eta bakoitza bere kontestuan jarri. Eta hor lagundu egiten dugu gure ingurunea erresilienteagoa izan dadin, badakit oso igatuta dagoela izan, baina gustatu egiten zait erresilientzia izan, oso ondo definitzen duelako lanbide heziketa, euskal lanbide heziketa zehazki. Beti aurreratu egin behar dugulako, monitorizatu ze gertatuko den. Gure ikastetxeak itxasarriak dira. Eta itxasarrien barruan pertsonak daude. Profesorado directamente. Ese es el valor. Hori da lanbide heziketak duen balioa. Gutxienez nik horrela interpretatzen dut. Eta horrek posizionatze estrategiko bat ematen dugu maila nazionalean, hori ere bada guk dugun ambizio bat. Beraz, erronka bat izaten jarraitzen du, ez bakarrik lorpen bat. Beraz, lanean jarraitu behar dugu zentzu horretan. Eta hemen uste dut idazkari Andrak aipatu duela, adimen artifiziala, teknologia ere bai, zer esango dugun gai honen inguruan? Esploratu beharreko mundu bat dela, bi alde ditugu hemen, alde batetik hezkuntza ikuspegia, eta beste alde batetik enpresa ingurunea eta ikuspegia. Orain, adimen artifizialaren leherketa antzoka bat dugu egun erusten zaizkigu galderak, zalantzak, mota orotakoak, eta lanbide heziketaren arlotik ere iristen zaizkigu zalantza hauek. Baina hemen bada elementu bat, erronkak direnak, mai gainean daudenak, eta oraindik ebatzi gabe daudenak. Bat da, balidatu egin behar ditugula araudi orokorrak. Eta gainera, balidatu behar ditugu, baina gure protokolo propioak landu behar ditugu. Lanean ari gara gaur egun, eraldaketa digitalerako estrategia berrian, eta
lanbide heziketa ere hortan ari da, eta adimen artifizialak eginkizun funtsezkoa du horretan guztian. Eta gero behar dugu, araudi espezifikoak, erabilera etikoaren inguruan, nola erabilia adimen artifiziala, hor desezagutza handia dugu. Aukera handia dugu, baina kontuz ibili behar dugu. Beldurrak ditugu, aukerak ditugu, baina hori da transmititu behar dioguna gure jendeari, gure gizarteari. Beldurrak ditugu, baina landu egin behar ditugu eta aurre egin behar diegu. Ezagutza gehiago, araudi gehiago eta gure ikastetxetan jarduteko modu berria. Horretaz diar dugu protokoloak aipatzen ditugunean. Nik beti esaten dute hemendik beti loratzen dela zerbait. Eta noski gaitasun digitala. Gure sistema lan egiten duten pertsona guztientzat. Hor egin behar dugu, hor azpimarratu behar dugu, irizpidea izan behar dute horretarako ezagutza handia behar da. Eta uste dut hor ikerketa arloan ere bain, eta gen, gero eta informazio gehiago eskaintzen dugu. Egunero zerbait berria iristen baizaigu arlo honetan. Eta arlo hau erronka eta aukera gisa aurkezten zaigu lanbide heziketaren arloan. Bada beste arlo bat, enpresaren arloa hain zuzen, eta hemen ikastetxeetan ditugun ekipoak zuzenean ari dira enpresekin lan egiten. Hemen ikusten dut adibidez Confebaskeko jendea enpresan, normalean enpresa txikita ertainak gara, ez ditugu enpresa handiak normalean, badira batzu, baina normalean enpresek ez dute gaitasunik, edo ez dute arintasunik berehala erantzuteko sortzen zaizkien erronkei. Eta hau egunero ikusten da enpresetan. Nik uste dut hor hezkuntza sistema garen aldetikan ekarpenak egin behar ditugula. Hemen bat ditugu adibide batzuk, ez? Guk esku artean dugunaz idazkariak ere esan du. Profil berriak alde batetik. Gaur egun defizit handiak ditugu profil batzuetan. Eta hor uste dugu adimen artifizialak lagun dezakela konponbide digitalak ematen. Kontuan hartu ze helburu ditugun. Eta gainera, mantentze teknologikoa egin behar dugu enpresetan. Pertsonak prestatzen ari gara, ezagutza berria sortzen, eta dena paraleloan doa, hori da erronka, ez dugu astirik gelditzeko, baizik eta etengabe, esploratzen eta ikertzen jarraitu behar dugu. Eta gero, dugu gaitasun digitalak herritar guztientzat bideratzea. Nik uste du pandemia gure lekoa jarri genduela, eta kontzientziazio hori ekarri zuela, hau herritar guztientzat da balioagarria. Eta gero horre guztia lagundu digu lifelong learning ni buruz hitz egiten etengabeko prestakuntzaz. Eta hain zuzen ere hor sartuko naiz. Gai horretan, niri asko gustatzen zait, Paulo Freirek esaten zuen hori. Horregatik ikasten dugu beti. Y es algo como muy simple, ¿verdad? Oso simplea da, oso trinkoa da azken batean. Eta hori oso garrantzitsua da arrazoi batengatik. Hemen baitago lan saileko jendea bereikin batera kolaboratzen ari gara. Hau aukera bikaina da. Nik uste dut hau dela datozen urteetan izango dugun aukera paregabea Euskadin. Ibilbide bat egina dugu jadanik, plegorako prestakuntzan, eta etengabeko prestakuntzan, baina horietako bat, erronka bat da dugun transizio demografikoa une honetan. Zer dugu transizio demografikoaren barruan bi elementu garrantzitsu. Batetik jaiotze tasa apala Euskadin, ez ditut datuak emango, beste erkidegoetatik, baina hemen erronka demografiko handia dugu Euskadin. Baina gainera, belaunaldi erreleboa ere hor dugu. Hau da, profil horiek prestatuta daude, baina sistematik ateratzen joango direnak, enpresak utziko dituztenak, eta nola egingo dugu orekari bilatzeko? Jende berria sar dadin, upskilling, reskilling horretan, baina aukera bikaina da. Eta uste dut, oraindik ere, hainbat elementu garrantzitsu besartu behar ditugula. Alde batetik da nola ulertzen dugun inklusioa. Hor erronka handiak ditugu herrialde garen aldetik. Beste herri batzuetara joango bagina bat Turkiara,
edo Holandara, esate baterako, desberdina da, baina hemen Euskadin orain iraultza oso bat dugu gai horren inguruan. Hau da, migratzaileen inklusioa, integrazioa, kanpoko ikasleak, baina baita ere enpresako lanean, eguneroko lanean. Pertsona asko baitaude gure sistema sartu behar direnak. Gure sisteman sartu behar dira, baina beste kultura bat dute, beste ezagutza diferente batzuk dituzte, baina ezagutza hori balidatu behar ditugu, eta hor ditugu erronka handiak. Normatiban, arautegian, pixkanaka landu egin behar direnak sistema garen aldetik. Hemen gainera aipa genezake zerk ematen dugu long life learning, hemen literatura ugari dago. Nik beti esaten dut ikasi egin behar dugula, bizitza osoan, hori dela, egokitu aldaketa sozialetara, baita ere enpresaren aldaketetara moldatu egin behar dugu, baina estrategia egoki baten atzean, long life learningean, hor dugu giza elementua. Nik uste dut hemen bizi esploratzeko zerbait badagola. Eta aukera hoiez gain, gauza asko daude esateko adimen osasunaren inguruan. Gauza asko ekarri bai diezake osasun fisikoan. Eta gainera izugarri lagundu diezaguke pertsonen garapen profesionalean. Eta hori oso lotuta dago belaunaldi erreleboaren erretoarekin. Baditugu pertsona batzuk, ikasten jarri dezaketenak, eta nik uste dut hemen lanbide heziketak gauza asko dituela arakatzeko eta baita ere enplegurako. Erronka handiak eta aukera handiak ere bai. Baina hor badugu binomio ekonomiko bat. Hau da, enpresen goeretara moldatu behar dugula profil berriekin, baina gero daukagu erronka, giza erronka, pertsonak baikara, eta lan eta gizartean, lan munduan eta gizartean parte hartzen baitugu. Beraz, elementu horiek ez dira hain ikusgarriak, baina oso garrantzitsuak dira ere bai. Oso garrantzitsuak dira ere bai, lan munduan dauden kultur aldaketen ondorioz. Eta hasier gogoratzen zera, uneren batean nola aipatzen genuen, hau da ze balio ematen zaion, sartu berri den pertsona baten lanari lan munduan, eta ze balio ematen zaion sisteman 40 urtean egon den pertsona baten lanari, ez da gauza bera, eta hori asko aldatu da, eta hori landu egin behar dugu, eta horretarako ekosistemak berriak, berritzaileak sortu behar ditugu lan arloan. Eta nik uste dut beti diagnostiko asko egin ditzakegula, zergatik gertatzen zaizkigun gauzak, baina diagnostikoa multifaktorialak egin behar ditugu. Prisma askotatik aztertu behar dugu, egoera erronkak horiek lan arloan txertatuta bai ditugu, eta hau egin behar dugu. Gure arlotik tresna asko ditugu eskuan, eredu ambiziosoak sortu behar ditugu, eta are ambiziosoak izan daitezkenak. Ez dakit nola noan denboraz? Vale, pues voy. Vale. Hemos hablado de... Ay, ¿dónde estamos? Hemos hablado de reto demográfico, transición demográfica, de lifelong learning. Zegin dugu lifelong learning buruz, etaren energiaz eta jasangarritasun hitz egin nahi nuke, eta ingurunez. Hemen binebide berbera dugu, hezkuntza arlotik hasita eta enpresa mundura iritsi arte aukera paregabeak ditugu. Gainera eztabaida puri-purian dago gaur egun, gaitasun berdei dagokienez, eztabaida handia dugu baita ere aplikatu beharreko ereduan, Euskadin. Baina aspaldidanik argi dugu, ikusi dugu nondik zetorren eskaintza, eta ze familia genituen eta ze programa garapen landu bar genituen eskualde bakoitzean, ze hori da guk ere dugun erronketako bat, lanbide heziketan. Lanbide heziketa kartara egiten dugu. Egoketu egiten baita ingurune empresarial bakoitzera, eta mundu horretan oraindik ere aurkitzen ari gara non dauden aukerak. Dugu mundu berdea, jasangarritasunarena, eta mundu hori kontzientziaziotik hasten da. Neska mutilengandik ikastetxeetan, baina enpresan sartzen direnan ere bai. Hau da, nola ulertu behar da enpresa jasangarri bat. Eta hemen pertsona talde bat dugu, arro nago esateaz, talde bikaina, lanean ari direnak, ikertzen, monitorizazioa egiten ari dira ikusteko zer gertatzen den munduan, eta ezagutza hori Euskadira ekartzen da, eta txertatu egiten da egunetik egunera lanbide heziketako ikastetxeetan. Eta baita ere egiten dugun transferentzian gure enpresetan.
hau balioan jarri beharreko zerbait da, baina begibistan dagoenez, hau da lanbide heziketako inkizun nagusietako bat. Hau da, enplegu berdea txertatzearena. Hogeita bat jendeko mendea, ez da ulertzen, ezin da ulertu gabe, aniztasuna eta inklusioa, hori da espazio garrantzitsuenetako bat. Training centers, but also, and here Bai, lanbide heziketako ikastegietan, baina ez bakarrik hor, beste leku batzuetan ere bai. Mundu mailan, hau da, dugun erronka handienetako bat, hezkuntza inklusiboa da gure Euskal Herrian gure hezkuntza eredua. Benetan sinisten dugu eredu horretan. Baina erronka handiak ditu aurrean, hau da, gure ikasleen premiei erantzutea, gure langileen premiei erantzutea, baina ikertzen ari gara, prestakuntza egiten ari gara, eta ari gara saiatzen biztanleak konbentzitzen, hezkuntza ezin dugula ulertu inklusioaren etaurrekoak jarri gabe. Hau da, gure ikasleak sistemaren parte izan behar dira. Ikaskuntza unearen momentuaren parte, momentu profesionalaren parte, ikasleek parte sentitu behar dira, eta hori landu behar dugu. Ez dago beste erronkarik, aniztasunaz, diversitateaz hitz egiten dugunean ikusi behar dugu nola erakarri emakumeak, genero erronka bat da, nola erakarriko ditugu emakumeak, neskak, emakume falta dagoen ibilbide profesionaletara, fabrikazioarena, teknologiarena, ez banago oker, adar profesional horietako ikasleen 145, emakumeak dira baino gehiago behar ditugu, ze horrela, hobeto ulertuko du dibertsitatea, inklusioa gure gizartean. Hori da, eskuartean dugun erronketako bat. Eta baita ere bizitzarako gaitasuna, kompetentziak eta bizitzan zehar ikasteko bizitza duin bat eduki ahal izateko bai lan munduan, bai eskola munduan. aipatu nahiko nuke berrikuntza eta ekintzaletasuna gure ikur moduan, ez? Ekintzaletasunari buruz, nire asko gustatzen zait ekintzaletasunari buruz hitz egitea, gaur ez da eguna horren inguruan sakontzeko, baina usteot, benetan gure ikasleak ahalduntzen direnean, eta gai direnean esateko, nik aldut, eta sortu dezaket, eta egin dezaket, eta pertsona, alboan dauzkagun pertsonekin, sortzeko sare bat, eta sortzeko benetan empleabilidade aukera bat, usteot hori dela, herri honetan daukagun beste erronka potolo bat. Potoloa da, ze hor dago gure etorkizuna. Ideia berriak, sormena, etorkizuneko aukerak, etorriko dira hortik. Bai? Ze kapazia daukagun, ze ahalmen daukagun, ekosistema ekonomiko eta sozial berriak sortzeko. Zeria, izan daitezke, izaera ezberdinetako proiektuak. Baina bereziki, gure ikaslei zerbait ematen badiegu lanbide heziketan hori da. Aukera ikasteko, eta hor dauzkagu, ikas enpresa eta urratz bat programak, ni bertati bertara aukera izan dut ikusteko, nola azaltzen dituzten beraiek sortutako ideiak eta garatutako proiektua gure ikasleak, eta benetan dela hori bat, eta posik egoteko elementu bat gure sisteman. Baina jarraitzen du izaten erronka potolo bat. Oraindik gehiago behar dugu. Eta gainera usteot gure herriaren, Euskadiren idiosinkrasian kokatzen den zerbait da, ekintzaleak izatea. Sortzaileak izatea. Eta hemen, aipatu behar dut gure struktura, ez? Nora daukagun antolatuta gure struktura lanbide heziketan hori guztia gertatu ahal izateko. Eta bukatzeko, lehen hitz egin dut, hezkuntza ezin dela ulertu inklusioa barik. Baina hezkuntza gaur egun ezin da ulertu emozioak kontuan hartu barik. Eta hezkuntza ezin da ulertu zaintza aipatu barik. Eta momentu honetan, gure ikastetxeetan, gure enpresetan ziurrenik baita ere, baina gure ikastetxeetaz hitz egin dezaketnik lehen pertsonan,
auskagu behar batzuk atenditu egin behar ditugunak, eta kapazak izan behar gara, eta horregatik garapen profesionala eta irakaslearen identidadea eta irakaslearen begirada hor oso presente egon behar dut. Bai, ikaslei begietara begiratzea eta sentiaraztea gu hor gaudela, beraien garapen akademikoa eta garapen profesionala bermatzeko, baina pertsona moduan baita ere ulertzen ari garela, modu batean edo beste bat esateko. Pertsonak direlako. Eta zaurgarritasuna handia bizitzen ari gara pandemiaren ondoren, eta datu asko dauzkagu, baina importantea da gure identitate profesional horretan hori oso presente izatea. Ikasleen zaintza eta gure arteko zaintza oso importantea da. Bai? Eta agian hezkuntzan inoiz baino gehiago, honetaz hitz egin beharko genuke. Eta nik usteot honekin bukatzen dudala, eta esaldi hau gustatzen zait asko, ez? El futuro de la educación se está creando ahora mismo hoy. Hezkuntzaren etorkizuna oraintxe bertan ari da sortzen, oraintxe etorkizuna sortzen ari gara. Segur nago, ideia zoragarri bat sortuko dela, proiektu bat sortuko dela, eta proiektu horrek lekua izango duela hezkuntzaren historian. Eta amaitzeko esango dut, oso harro gaudela gure lanbide heziketaz, Euskadin dugun lanbide heziketaz, hau ozen esan behar dugu, herrialde askotako jendea dugu gaur hemen gurekin, eta hori guztie pertsonen lanen ondorioa da, batez ere pertsonen lanen ondorio. Eta gure ingurunarekiko dugun konpromisoaren ondorio. Eta horren atzean lan handia dago, urte askotako lana, ez dezagun utzi galtzen, ez ditzagun galdu aurrean ditugun aukerak, jarraitu dezagun etorkizunerantz begiratzen, inspiratzen, aukerak ikusten, eta batez ere une honetan ziurgabitasun handiak ditugu aurrean, baina batez ere, eta ideia honekin amaitu nahiko nuke, Euskadi prest dago erronka horiei aurre egiteko. Formulak bilatu behar dira, proiektuak bilatu behar dira, gure produktuak garatzen jarraitu behar dugu, gure estrategia garatzen, hori da garrantzitsuena, beti kanpora begiratzea, baina gurea egitea eta ondo egitea, kalitate handiarekin eta guztion artean, eta honekin, banoa, Beti aurrera, eskerrik asko.